Siberoko ikastolak laguntzea helburua duen ikaskoli saskien salmenta abian da. Azaroaren bukaera arte tokiko mozkinez osaturiko saskiak eskuratu daitezke elkartasunez. Gaur proiektuaren bultzatzaileekin egongo gara. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Donibane Loitzunetik agurtzen dugu. Ikaskoli saskien salmentaz gain, hemen estreinatu duten Mojiz Jabel konpositore ezagunaren omenezko eskultura baten berri ere emango dizuegu. Ongi etorri parraldearen orenera. Xabier Manterola Hendaiako hautetsi eta militante abertzalea zendu da. Bizitza osoan militantzia izan da bere ardatza eta ekarpen handia egin dio Hendaiako elkartegintzari. Hala nola udaleko elkartari non bertako langilea izan zen eta baita Akelarre dantza taldean ere aktiboki parte hartu du. Hendaia biltzen talde abertzaleko kidea 1980 hamarkadan iparretarrak taldeko kide izan zen eta urte bat geroago atxilotua izan zen. 1985 urtean Galek egindako atentatu baten biktima izan zen Baionan. Donibane Loitzuneko herriko etxeak Mojiz Jabel musikari ospetsuaren omenezko eskultura bat estreinatu du. Mojiz Jabel 1875ean sortu zen Ziburun eta 150. urtemuga ospatzeko martxotik hainbat ekitaldi antolatu dituzte konpositore ospetsuaren omenez. Hain zuzen eskulturaren estreinaldiak bukaera eman dio urte osoan iraunduen programazioari. Jomentiek zen artistak, altzairuz eta brontzez egindako eskulturaren bidez Mojiz Jabelen elegantzia irudikatu nahi izan du, hauskorra eta aldi berean indartsua den musikarekin batera. Et donc j'ai essayé de transcrire dans cette sculpture plastique qui est en inox et en bronze, de transcrire voilà, cette élégance, cette délicatesse. Halaber artelanarekin gaur egun ere Jabelen ondareak mundua argitzen segitzen duela azpimarratu nahi izan du. Artistak dioenez Ziburutarrak utzitako ondareak gaur egun ere konpositoreak inspiratzen segitzen ditu. Sa musique qui continue aujourd'hui à inspirer des compositeurs. Asteburuan zehar Baionako hiriak txokolatearen bestaren 6. edizioa ospatu du. Aurten gainera gonbidatu berezi batekin. Costa Rica da gure tema. Aldatzeko, ukaiteko tema bat eta haremanak ukan ditugu ere Costa Ricarekin eta hola sortu da idea. Hain zuzen Costa Ricako txokolate ekoizlea den Aldo Sánchez gonbidatua izan da bertako merkatua hitz egiteko. Costa Ricako herrialdea omendu izana ohore bat izan dela goraipatu du. Bere enpresaz gain, Baionarekin duten harremanean parte hartuko duten beste enpresa batzuk ere ordezkatzera etorri delako. La empresa familiar, pero también a varios colegas que vamos a incluir en estas nuevas alianzas comerciales. Entonces, muy contentos. Hain zuzen bere hitzetan txokolatearen merkatua berpizten ari dira Costa Rican. Eta horretarako hainbat irizpide kontuan hartzen dituzte. Hala nola, produktuaren kalitatea, jasangarritasuna eta giza baldintza. Baiona bezalako bezeroentzat garrantzia handiko ardatzak. Es muy importante para mercados exclusivos como este de Baiona. Azokara itzulita urten txokolategileek desafio bati aurregin behar izan diote. Costa Ricarekin erosi ditugu babak. Baba desberdinak, me Costa Ricakoak. Eta nahi ginuen erakutsi nola baba hoiekin nola egiten den 6 produktu desberdinak. Kazonabetxeko langileak dioenez, txokolatearen prezioa izugarri emendatu ondotik azken urteetan, orain aldaketa bat nabaritzen ari dira. Urte hori zaila izan da, prezioa 3 aldiz egin du. Eta hor, bada ikuspegi tiki bat, ikusten dugu hor prezioa ari da behititzen. Salbu ez dugu orain senditzen beherapena. Hilabete batzuk itxoin barko dira beraz, prezioaren apaltze hori dendetara heltzen den jakiteko. Ikaskolien aurtengo kanpaina martxan da. 2003tik Zuberoako ikastoletako guraso eta Euskal Herriko hainbat gunetako laguntzaileek egu berriz tokiko ekoizle txikien ekoizpenez osaturiko saski salmenta.
Eta honen bidez lan egiten dugu Siberoko laborari tipi batzuekin. Beren mozkinak proposatzen dituzte beraz 3 saski horietan. Eta laborari horiek dira edo gaurko aitetama batzu, ikastolakoak, edo lehengo buraso edo ikasle batzu. Eta mozkin horiek jakin behar da zinez kalitatezkoak direla. Petiara lehen saskia, joan den urteko berdina, 52 eurotan, hor kasna, estia, ate gibela eta biskotxak atsemaiten alditugu. Gero badugu bigarren saski bat, aragirik gabekoa, arbaia deitzen dena, 57 eurotan. Hor ere bi gasna mota ezartzen ditugu, eta gero bada sendabela, gesti, regimenta, pasta eta beste hainbat mozkin. Eta hirugarren saskia, Basaburia, beraz aurten berriztatu duguna. Eskaera bat izan ginuen, bada orai bizpairu urte, saski biologiko baten egiteko, eta aurten plantan ezarri dugu azkenean. Beraz 70 eurotan da Basaburu saski hori, eta hor badugu gasna, lukinka eta patea, estia, Siberoko ikastolek egindako osagarri usa eta pastak. Eperra ikastola Soutan eta Basaburuko ikastola Alozen sustengatzeko eta baita Zuberoako ekoizpenak ezagutarazteko ere. Siberoan baditugu 2 ikastola, bat Soutan 74 ikaslerekin, eta beste bat Basaburuan Alozen 35 ikaslerekin, beraz orotarat 109 ikasle ditugu. Jakin behar da, Siberoa lurralde tipi bat dela, orotarat 13.000 jende biztanle ditugu hemen. Eta luzaz Euskara txiki balin badugu familian transmisioari esker, gaur egun baleruski transmisio hori galtzen ari da, eta beraz beharri hor gure 2 ikastolak hor ditugula. Euskararen etxeko transmisioa Zuberoan eteten ari denean, ikastolek dute Euskararen transmisioa bermatzen, horregatik Zuberoan ikastolak garatzen eta indartzen jarraitzeko Euskal Herri osoko elkartasuna ezinbestekoa dela nabarmendu dute. Oraingo buraso eta burasoien mozkinekin, Petiara, Basaburua eta Arbaia Euskararen alde. Azaroaren lehenetik azaroaren 23 arte egin daitezke, sinpleena beraz ikaskoli.eus webgunean klikatzea da, eta han badituzute beraz 3 ikaskolien xehetasun guziak eta manaketa egiteko aukera bada. Eta gero jakin behar da, abenduaren 12an Euskal Herri guziko soko guzietan eskuratzen alko dituzie, baditugu 100 gora banaketa gune Euskal Herriko egi hainitzetan, 7 lujaldeetan, eta eskertu nahi ditugu ere egi guzi horietan ditugun laguntzaileak bepereiei esker ere delako ikaskoli egingarria. Gau beltzak joan den ostiralean Baionan utzitako irudiekin amaituko dugu saioa. Arimen gaua aspaldiko itura garaian galdua eta berriro berpiztea erabaki dute, hainbat herritan besteak beste, Baionan, Azkainen, Urruñan edota Kanbon ikusi ditugu ehunka eta ehunka herritar hildakoen arimak gogoratzen, beldurrak usatzen, suak, kandelak eta kuiak gainean, joaldunak joareak astintzen eta doinu hobekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok. Bihar arte.